Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon, eta ongi etorri naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten dugu Gamerauntzia irratsaiora. Gaurkoan erekin, Aritz eta Lander, azkenian taldia elkartuta, haupa mutiak. Haupa, arratsaldeon. Bueno, goguak inez, pentsatzen dut, dano batera goteko berriz. Bai. Bentsat ohikoenak. Bai. Ganera, gorkoa saio berezitxue, ondo gongo da. Bai. Hori da, orduan, batez ere hori, zer da, da Gamerauntzia irratsaioa, bideojokuen munduko gaurkotasuna lantzen dugu, nazioartekoa eta baita bertakoa. Eta astero, ostegunetan, 6:00 Twitchen izaten ga, eta gero, martitzenetan, astearteetan, gauerdiko 12:00, naiz irratian FM-an. Zer egiten dugu hemen? Esan dugu bezala, nazioarteko edo bertako albisteei buruz hitz egiten dugu, euskarazko bideojokoei buruz bai, eta analisiak, eztabaidak, albisteak danet izartzen dugu. Baina gaurkoan, Landerrek esaten zeban bezala, saio pixka berezia da. Eta hitz egingo ditugu, izpide eukiko ditugun jokuak izango die gure joko gustokoenak, kutxunenak, eta, bueno, uste dut programa politxa izango dela, batez be guretzat, baina ziurrenik zuetariko askori gustatuko jatzue. Ez dira igual beti kutxunenak izango, baina nik uste kutxunenetarikoak aukera asko daudela. Bai, nik uste geure artean bastante koinziditzen deula, beraz. Orduan, jendeak koinziditza posible izango da. Ni bitxeti bilinaz ez bat kanpoan itxi, aldaketak eitzen, baina, bueno, listo. Bai, nire egia esan hori aukeratu dut, esaten, bueno, hoi momentuan burura etortze jaten gustokoenak, gero seguro igezin doztela pila batek, urrengorako lagako dugu. Hori da. Así que, nahi baldin baduzue, aurrera. Aurrera, bai. Analisia. Vale, aipatuko duten lehenengo jokue, klasikon artin klasikoa da, ezta, Super Mario 64 buruz hitz egin nahiko neke, nire hortzaroko jokurik kutxunenetakoa da, ez, hainbat arrazoi gaitzik, Nintendo 64en aurretik NES kontsoli egitzen dagoen etxien, baina nire lehenengo benetako kontsolie 64 izen zen, eta 1986 kalderatu zen Super Mario 64 batera, ez? Gogoratzen daz, Bilboko saltoki handiren baten edo ezagutu nebala, ez? Segiduen arretira egarrizten, Super Marion badana iragarkizik egote ziren, ez? Jokuen atal horretan, kontsola bakarra edo para bat egote ziren, baina, momentu horretako izarra zen, eta Mario izen da ganera, nire lehenengo jokue Super Mario Bros. Sirus ala horren, Mario gaz, maite minutu egoten nintzen, baina segiduen arrapesten, ez? Mario honek. Eta barretxezun nagusi zena edo bargi dauzenan. 3 dimentsioetarako jauzi zen moman Super Mario 64, Nintendo lehenengo joku izan bebai, alakoa zana ez. Orduen, Marion oiko egitura hori goitzi bera aldatzen man. Eurreko jokuetan, 2 dimentsioko jokuetan, ondo jakin dozu moduen ez. Helburue eurrera itxe esan, eta maile bukatzi den, mundue bukatzi, eta listo, eurrera eta aurrera. Hemen, esplorazioa da igual nagusi, ez, munduetatik aurrera datzera bilko gara sekretu topetan, ez, ian nundik egin aurrera, eta helburu nagusize, izarrak, botere izarrak lortzi izango da. Guztire 15 mundu nagusi dauz, ez, gero badauz hor sekretutxuek eta bestelako erronka berzizek, eta guztire 120 izar biltzi izango da helburue. Jokue pasetako 70 bakarrik bier ziren, berez, baina gero 120 gaz amaiera berezitxu egotezan hor, ez da. Lehenengo joku izen da Nintendo nahi dut dimentsioetan egoten zana, mugimendu sorta zabala eskuratzen Mariok, ez? Eurretik besteriparik. Eurra datzera bitzen zinen, korrikan, saltoka, susko loriek zue botetako kire boten dutxun, ez? Edo trajeren batek gaz eitzeko, alako gauzek. Baina hemen beste hartatz batzuk egitzen bezen, ez da? Gana ikusten da Nintendo, esperimente eitzen bala zentsunetan, ze mugimendu piloa jarri dut zezan Mariori, horrek azpratiketako aukeri egotezan joku azikeratik pitzen gazteluko
hor kanpo aldien, ez da? Baitxu lipur dize, salto luzie, hormatatik saltoka ebiltzeko aukerie, kolpe pilloa goten ziren. Horren ikusten da hor, goza probetan ebiltzirela, eta gehienak funtzionein bien, ze horrek mila biderezko pitze dire, Nintendok gaur egun mantentzen jarraitzen deuz, eta ikusten da, ez? Asierten biela, eta ondo hasi zirela bentsete lehenengo ibilbide hori irudimentzioetan. Gauze bat ez zuten asmatu gaurko estandarra ikusita, eta da, kameran mugimendua. Justu, gaur egungoan alderantzizkoa, eta ohituta gaur egungora, azte mazara ibiltzen, zoratu itezea kamerakin. Bai, da ganera Nintendo 64ko arazo handizen eta ekosan, ez da? Espalez ukitzen bigarren joystickik, joku gehienetan kamari mobitzie, amez gaizto bat izan. GoldenEye eta Perfect Dark eta lako tiro jokuetan be, ez da desastre bat, hori autoa puntatxe hori oso nabarmena da, baina beti ukin da bezarazoak. Edo Zeldan adibidez, Zeldan ezin zuen mobidu kamararik, besteriparik zureatzen fijetan duzu, eta listo. Orduan Mariok, izan beste askok baina nahiko, beto etxe eman zentsu horretan, baina lan dabe arazoak nabarmenak dire, askotan kamari ez, atasketxe esan, edo lekuru batxetan arazoak emoten bazan, horren hori hobetzen jundidez, zorionez, eta gaur egun asmatzen da bez, hori okorrien kamari askotan astute geratzen da, baina Nintendo kondo zaintzen da bela esan behar da, bai. Azkenean, bai joan die doitzen gauzak, baina egia esan, ez pasan ondo irten esperimentu hau, igual joku asko etzien izango gaur egun dien bezalakoak, Bai, desde luego. Nik ustot izan zala oso klabia, eta ikusten badozu oin bertan, Super Mario 64 oso ondo sartu da. Grafikoa apostagaitasun aldetik oso ondo sartu da, nire ustez. Bai, modelo batzuk oso simple bizilak endute, eta hori kamarien zentsu hori, ganera gero PC-ko portien hori konponduen da bela, ez da, saliek eniko port honetan kamarie modu askien aldara bili, eta joko pila hobetzen da giz izan. Komentero oso moduen hori izan arrazorik nagusizenetarikoa, baina koponduleik. Nintendo que este buen zoritxarrez, alko banei. Baina. Baina beste gauza batzutara da. Arrazoi ondo geratzen dara. Osea, jolaz bada oendik ibili eta oso ondo pasatu dezakezu. SPC-ko porta ipatu dut, baina egiz izan joku ikudeuz remake eta remaster desberdinek. Nintendo DS-erako lehenengo joku ez, zuzenien Super Mario 64 izen zen, remake moduen, goitzi berazkok birmasterizazioa dala dinoi, baina ez, remake bat zen, modeloak aldatu bizan, joku goitzik bera sortu bien barriro. Baina egiz da, bere arazoak ikutzen bizela, eta hemen barriro kamari da arazorik nabarmenena, ze, claro, Nintendo DS-iek originalak espanok itzen bigarren estikik, pantailegaz, ukipenizko pantailegaz kamari mobitzeko aukeri egitxu bien, baina esan erosoa espan ondo funtzionetan, eta egiz izan Nintendo 64, baina txarra hori behitzen zentsu horretan. Nik uste, joku zaharren arazo handiena, olako gauza dira, ez? Batez ere kamara, eta oraindik ez zegoela estandarizatuta metodo bat. Hori da. Gaur egun oitxute gauz, ez? Ja, gauz askotara, eta askotan hartzen duzu joku zahar bat alakoa, eta gauzeren baten edo oiko punturen baten, tak faietzen dugu, ez? Eta kuriositatea aldera, bueno, imaginatzen Damian zure ibilita zaudela, ez? Ni ibilitzanago, batez ere hasierako pantaila hortan, da asko ikusita daukal lagunak eta hola, emuladorian noizbait probatuta, baina ez asko ibili. Pantaila sueltuak eta... Galdeko izut, baina, bueno, eta landarri bai, eta nik erantzun goet. Pantailari guztokoena. Nitzale lehengoa beti, Pop-on Battlefield hau mitikoa. Ze... Ez da golez jausteko aukerarik lehenengoa da bombana. Bai, dagoela txakura hondi hori eta hori da. Ez da golez jausteko lekurik eta holan, beti guzti zinate hortik gueltak ebiltzea. Eta musikie eta azkenien Pero pinguinuen bajada tipikoa dago, bai, ez? Nei hori gustatzen zait, mapa hori. Ze, mapa kanpotik ez daukaden beste, baina bietan bajada dago, eta nahiko divertigarria. Nei bajadak, beste mapa bat ere badao bajadana, eta pila gustatzen zitzaidan, orduan. Ez dakit, hori aukeratuko nuke. Bai, nik uste hori dala bastante esanguratsua, beti irtetzen da, ez? Bideo askotan, eta... Pinguina bentzet bai. Nik uste bai dala, oso ondo pentsatuta, ez, jokua. Oso ondo inda mundua, oso ondo zainduta mapa, ez, bide sekretuak, ez dakit. Da oso mimautako joku bat, eta agradablia egiten da bera mundua. Ze iruden egin lehizken zaharraskisekin, horreitik esaten dut. Oso ondo asertotako joku bat.
Hori da, eta gaur egun hainbat garatzaile ezagunen referenti da, ezta? Gabe Newellek eta adibidez beti aipatzen dabe Super Mario 24 dekiela horre Olimpoan, ezta? Normala. Bai. Oso ondo. Aukerak eta bikaina, Lander. Bai. Aurrenengo duguna baduzu. Bai, urrengo jolasa nik aukeratutakoa izan da. Hau etorri zan, nik bere garaian PlayStation PS Sliman aukal, PlayStation bat txikia. Eta bueno, iritsi zan, ez dakit nola ezagutu nun jolasa, baina bueno, Gran Turismo 2. Eta bueno, Polyphony Digitale 1989an ateratako jolas bazan, nik berandu hau hilin nintzen, hortaz bastante zeuru nago. 89an gero aipatuko detan beste jolas baten nabilen da, beste kontsola baten. Eta bueno, pixkatzan aurreko Gran Turismo batan oinarrituta, baina dana hobetuta. Hau da, kotxe gehiago zauden, 650, eta 7 zirkuito zauden, eta ero 2 modalidade zauzkan. Gainera gogoratzen... Asko da garaerako hori da, bai, 650 kotxe eta 7 zirkuitu PlayStation baterako, joku baterako. Egia da baitare, igual zauzkatzula, esango izut, Mitsubishi Lancer baten, kotxe modulu berdinan, igual, esango izut, 20 bertzio diferente. Japonesak batipat kotxe japonesa haude asko, oda, antzematen da, kompainia japoniarra izan da, behai merkatua asko behitzen ziotela. Eta... Azkenin beti zen da promozionetako bideo bat bai izta kotxik eta... Bai, gaurren gutxiago japoniarrak, batipat gaur internazionalizatu inda, noski. Baina, bueno, gaur egune importante hauka, ze PlayStationa dauzka GT Concept izetzen, PlayStationak ez, Gran Turismo dauzka GT Concept izenekoak, eta zuzenean markak egiten dizkiete kotxeak. Osea, benetako kotxe konzeptu moduko futurista zea batzuk, baina egiten dizkiete, orduan, zure sagaren garrantzia erakusten dezu, bizitza errealeko automarkak zuretzat kotxeak egiten dituztenean. Bueno, jolasa 2 modu zauzkan ibiltzeko, diskoa joitzean bat zan simulazio modua, non diru gutxikin azten zinean, eta bigarren eskuko auto bat erosi bertzen nun, autori preparatuta lasterketa batzuk egin, baina bueno, lasterketa gehiago egiteko lizentziak atera hartu zinuzen, alako proba batzuk eginez, gero zirkuitoak desblokeatzen jun bertzinean, eta progresio sistema nahiko ona zaukan. Urrengo Gran Turismo gutxi batzutan jarraitu dana. Zau nuke 4. arte, agian 5. arte. Garaiko autosimulatzaik onena dala zalaizke, agian fiziketan da besteren bat zegoen hobeagoa, ez dakit ez nahi gogoratzen. Baina oso ona igual bai, ez da, apurbete alortanak ikutzen da bezena, eta adibidez, hori epotu duzun simulation moduan niri pila guztia dute, beti Gran Turismoan hartatxa izan da nire txat, eta beste joku asko hori faltan botan txate, ez? Beste simulazio joku asko hori falteiak iazkin. Bai, preparatze hori, eta bueno, ez dut esan, gero beste modua beste CD-an arkade zeon, eta zan literalki eduki guztia zaukasunia irekita, eta ibeil zaitezken. Eta, bueno, jolas bat, nik uste, autozaletasuna beti izan dut, baina nire bizitza markatu duna. Ze gainera, anekdota daukadana beti gogoratzen aizena Gran Turismo 2 izan dakoan da, erresistentziako karrera zauzkan, beraz, lasterketa horiek egiten, ordu betetik gorako lasterketa zian. Eta orduan egiten nuna zan, gurpileak aldatzera sartzen zinenean boxesetara, eta erregaia sartzera, pausa ematenean jolasari eta merindatu iten nuna. Eta, ez dira detailezeak, baina txikitako oroitzapen hori edia goratzen zaizkitzuna. Eta, jolas nahiko kutxuna da. Eta zanetena batipat, lehenagotik igual jolasak ezautze egin zen zeak, autolasterketetakoek, baina, karo, hemen preparatu ilezketzun. Eta preparatzeak nabari egiten zan, hau da, gurpil
gurpil karreterako normal jarri lehizketzun, edo deportiboak, edo karreratakoak, edo motorrai turbo berezia jarri, edo eskapea aldatu, eta hori nabari iten zen gero gidatzeko orduan. Eta horrek zehat ematen zizun. Hau da, esan dauna, 650 kotxe zauden, baina ezke preparatuta oraindik Bai, anistazune da, bai. Eta horrek aldaketak realistak ziren edo apurbete zoratut egote ziren. Zenia adibidez gogoratzen ez Gran Turismo postera ebiltzen ginen lagun artien, eta gote ziren horra aukera txukotxinak espinak zentzurik ikitzen. Aldatu ez dakitzer eta asko sarino jute zan, esan nien ez ebez horregaz lotut egote zana, ez? Ja, a ber, hor beti oten da, esploitak egoten dira, ez? Azken fina, eta jaula zaharretan oraindik garbiago izaten dira. Baina bai, Gran Turismo bi izan gabe, lauean auto bat zukintzegon esploita, non pieza batzu jarrizkero errendimendu egotzen zen, esageratu. Orduan, bai, beti horrelakoak egongo dira. Baina, egunero gutxiago dira. Osea, gaur egun... Bai, baina, nik usto galdera bebai zigoiala pixkat. Zuk aldatzen dozunean zerbait, adibidez, frenuen zerbait, ez dutu abiadurara afektatzen, ez? Hau da, hobetuko dau, osea, gutxi gorara sentu daukala aldaketak, ez? Bai, zuk izan dozuna, esploitak egongo die, baina esploit gabe, pentsatuta zeuan moduan jokoa ondo zeuan. Hori da. Osea, frenoa galdatzen hasi zen, frenatzen zen hobeto. Hori, distantzia gutxiago bertzen frenatzeko, edo gutxiago blokeatzen zen. Ez niko gogandiko turista, igual, ABS-ien zuzerikutu eta kotxi harina jute zala, baina, bueno, hori, akatzen bat izan abezeri parik, eta... Eta, gero, gogoratu erduk gara hartan interneta zegoela konsoletan, orduan, jolas ateratzen zenun moduan, horrela izan zen bizi guztira. Orduan, hori da. Europako bertxindoren baterako edo aldatuko bizan gauzak eta hori dena, hori asko pasetan zala, bat ezbe japoniarrakaz, baina listo. Ni honetan naiz ibili, ni lagun bat Iñaki ibiltze zan, eta bere etxean da probauta, eta gustau jaten pilo bat, simulazio modua, bat ez behartzia, kotxe kutre bat kalian ikusten dozuna, ez? Eta horrekin hasi konpetitzen, eta hori hobetzen, eta gero beste bat erosi, eta hori gustatzen jat, hori. Ni beti azkenean Need for Speedea jodo bebai, kontsolarik ez da teuki, ez? Eta, bueno, hortik joango da, baina benetan estima altuan eukido beti Gran Turismo. Bai. Eta batipat, nik uste internazionalizatu zitula, Gran Turismo bat eta batipat biak, Japoniako kotxe deportiboak, ez? Ni hor maite emindu nintzen, Nissan Skyline-az, Toyota Supra, ez dakit gehiago zein izala izken, Mazda RX-7, kotxe horiek nik ez nitu nahin ezagunak, eta jolas honen bitartez, nik uste mito batzu bihurtu direla munduan zehar. Orduan, baitere generazio bat markatu zuen, jolas, kotxe batzun guztuak markatzeko. Eta Sony eta Japonentzat, ona, ez? Zentzartan. Bai, desde luego. Eta kotxe horiek gaur egun, prezioak ikusitu eta izugarri garestia dira. Eta hori, bigarren eskuko zaharra dira, baina... Hore, ezkinen kotxi bihurtu izela klasikoatan, bat ez behido laguntxigaz, Gran Turismo laguntxigaz, ez? Hori... Bai, ez da gitxirako hori, Bai, eta ero zirkuito klasiko batzu definitu zian, non... Geroko edizio batzutan batzuk jarri izan dituzte, baina beste batzuk ez, eta, bueno. Hori ez da, zirkuitoetan batzuk asmatutakoak ziren, da beste batzuk mundu errealekoak. Baina nik uste Gran Turismo beti gogoratzen dela horregaitzik, ez da asmatu niko horregaitzik. Puntazo izango zen, asmatutakoren bat gero errealitatean egitea marka batek. Hori. Gauza zaukan jolasonek, oin nabaritu deten atxarra, ze aurreko baten emulatzean da bilin izan. Eta zan, ia, lehenozuk esan dezuna, Lander, ia adaptatu, hori kameratik kanpoitzen dugu, ia adaptatzearena zure mailara edo zea. Pues, hemen gertatzen zana da, lasterketa atzuta sartu altzinean kotxe batekin, igual mini bat dago, eun zaldi azpiti dauzkana, eta zuk sartzen zinean lareun da pikoko zaldiko kotxe batekin. Hau da, berez, kriston abantaia te behar diozuna, ez, aguantatu itezitzut. Orduan, mini bat zijoan abiaura baten berez korresponditzen ez diona bere ezagarrekin.
Hola, nik uste jolasa pixkat adaptatu itetzula, eta hori. Momentuan divertigarra ite zitzaizun, ze beti zaukazun akzioa, hau da beti hor borrokan zaitzen. Baina gaur egun, esatezu, kotxe auto hobeagoa daukat, hobeto hain ez Ziko gidatzen, zentzurik. baina ezin ditutatzean utzi. Ja. Bai, hori antzineko jogutan asko ikusten izan, ez? Igual gaur egun geroz ez da gitzi hau, batez be simulatzaietan, ez? Ez tekola zentzurik. Bueno, gaur Baina, egun ere bai. bai, Forza 7an gainera toki batean sartuta ikusi laizketzun trampatan naizala jolasa. Baina, bueno, ia ona egiten ez dakiena gorrelakoak egin behar izaten ditu. Ez pasan Cyberpunken moduen lasterketatan kotxeek zuratzen teletransportetzen dizela, dana ondo. Hain bestera inoretzen. Hori bai dela tuikeatzea. Beretan, ja. Oso ondo. Bueno, nahi baldin baduzu pasatzen gaurrengora. Ederto. Nik aukeratu duten kutxuna gotik da. Eta batez be igual, aritzek esan daben rollola, ez? Oroitzapen asko ekartzen doztalako, joku honek. Gotik GOTHIC, nahi baldin baduzu begiratzea. Eta da joku bat, 2001an, PC-erako irten sana, Piranha Bytes izeneko desarrolladore garatzaile alemanak. Eta, bueno, 2001an irten zan PC-erako, eta hori da arrazoia nik Morrowind ez dutena jolastu, ero ez jolastiana. Eta, jode, lehenik eta behin, aipatu behar da, alemana dala. Eta hori jan eretzat, zerbait berezia da, ez? Gu gare oso ohituta jolastera, batez ere olako roioko jokuekin, orain esplikatuko dutena, gare ohituta jolastera joku japonesak, ero amerikanoak, ez? Batez be, nik uste dut. Eta, hau izan zen, bueno, hain polakoa baita, ez? Witcherrekin, baina, hau izan zen bere garaian, ez dakit, nezat aire fresko pila bat, izan zen olako bolada berri bat, eta, a ber, lehenik eta behin, zer da? Da mundu irekiko RPG bat, baina, karo, 2001an. Eta oso originala zentzu askotan. Oda, nik gogoratzen dut, nola izan zen guztiz kasualitatea, nik hau hartzea, orduan gaztea nintzen oso, eneukan diruik, eta, ez, diru gutxi neukan, eta, jode, hola begiratzen, ez, ni beti begiratzen eban dendatan, ero joaten baditzen supermerkatu batera, baten bat zerbait erostera, ni beti joaten nintzen jokua begiratzera, ez, presioak eta bese zegoan nola merke, eta hola. Eta gogoratzen naiz Korte Inglesian, Gasteizen, nola ikusi neban, hau jokua, ez dakit, 12 eurotan erola, eta, jode, konparatuta bestia gutxienez, beti bitzezen 30 gora, berrixak, eta itxura ikusi neban, eta esan edan, ostia, holako joku bat, itxura honekin, 12 euro, eta jazta, eta hortik erosi neban. Eta izan zen, gero ez dakit zen bat aldiz daukaten, joku hori, gero pakak erositza iruakin, ez dakit digitalian, baina, karo, izan zen, kistan deskubrimentu, orduan, ze da gotik, esan dugu bezala, mundu irekiko RPG bat, ez? Dano pentsatu zeikie, izan leikela Elder Scrolls roioko joku bat, edo Elden Ring bera, ez? Zentzu batian, eta bueno, dauka kristonetako gidoian, oso simple esplikatuta, Da Mirtana izeneko erreinu bat, eta dago uarte bat daukan izena Korinis. Erreinu hau, dago burruketan orkoekin, ados, eta orduan, bertan dauke elementu bat, orkoen kontra burrukatzeko balio dotzena, bestela janingo zituen. Eta da mineral magiko bat. Mineral magiko hau bakarrik Korinis uartean existitzen da, eta orduan, erregiak bialtzen ditu preso guztiak, mina hori ustiatzera, meategi hori ustiatzera, mineral magiko horrekin, hori gehiago eukitzeko eta borrokan laguntzeko. Gertatzen dena da, klaro, presoak igez egiten dabe. Orduan, bialtzen ditu 12 mago, eta egiten dabena da kupula bat, bai? Nun nahi da beniztia meategi hori. Eta mantentzia presoak hor, bizirik, janata ematen eta, baina ez igez egiteko. Baina, zerbait gertatzen da, gero ikusiko dana zer da, baina eta egiten dena da kupula hori askoz handiago, espero zebena baina askoz handia, eta geratzen dira barruan presoak, geratzen dira barruan guardiak, geratzen da barruan jende normala, eta maguak. Eta, karo, oraindik badauke harremana erregeakin eta, kanpotik barrura gauzak sartu leizke, baina barrutik kanpora ezin dozu ez ere atera biziri dagoena. Bai, mineraletara leike eta beste elementu batzuk, baina ezin dozu aldrebez, ezin dozu pertsona bat etera. Orduan, sartzen dabe protagonista,
ez dakuzu izenik, eta sartzen zaitxue, bobeda ero kupula horren barruan. Eta, iristeza, eta azten die pixkat perkala kontatzen, lehenengo, darela banatuta 3 kanpamento, guardietako batuk sortu zebela, Gomez izeneko batek sortu zeban kanpamentu zaharra, hori bai da hiri moduko rollo bat, oso jerarkikoa, Gomez dago buru, gero dauka, bere guardia, gero behian jadare hiritarrak bezala, eta oso jerarkikoa da. Gero Lee izeneko preso batek sortzen dau, kanpamentu berri askoz anarkikoagoa da, eta gero Iberion dalako batek sekta bat sortzen dau zingira batek. Eta, karo, dago oreka bat, nun danak errespetatzen dien puntu bateraino, baina arerioa die. Ze guztie bia dabe, mineral magikoa gauza desberdinetarako, bai. Sarrekuak, erregeari saltzen dute minerala, eta erregea saltzen dute, orotariko lujuak, ez? Lujuzko, esklabuak, jarraria, eta beste material pila bat, orduan, kanpamentu sarrean asko sobeto bizi die, eta kanpamentu berrikoa nahi da bena da, kupula deusesteko mago batzun laguntzakin, bai? Ze magoak banatu egin die, susko magoak eta uretako magoak. Eta uretako magoa dare kanpamentu berrian, eta dia dabe mineral magiko pila bat metatzea, gero deusesteko kupula hori. Eta besteak, zingirakoak, nahi dabe euren jainkoa esnatzea. Orduan, ja dago kristonetako tensinua, eta zuri esaten dutze, aukeratzeko zuk. Osea, zu iristeza, eta hitz egiten dutze gutxo gara bera, zer dago, perkala, hemen dago kanpamentu hau, hor dago hau, zuk ikusi, baina hobeto da hau, danak ez, danak pixkat etxera erakartzen zaitue, arrazoi batzuk emoten, eta sare aske, eta mapa da brutala, ez da mapa hundia, kanparatuta adibidez Elder Scrollekin, eta ni naiz oso Elder Scrollen salia, baina da erakargarriagoa, politagoa, atseginagoa, eta gainera oso txikia da. Joateza erosen lekutara eta zerbait dago, zerbait berezia. Eta oso originala, ez? Egon behar bada mendi bat, zubi bat, urjauzi bat, ekobasulo bat, ez dakizekin, dana dago. Dana dago nahiko pilatuta, izango da bezala jolas parke bat, ez? Nere buruan, baina azkenean oso originala da, dana dago, ez? Kanpamentua die guztiz desberdinak, eta Bai, askotan bai pasatzen da hori mundu irekiko jokuetan, ez? Dizela horren zabalak, gero askotan lekuek oso gutxik dauzela, orduan eskertu itxin da lako oso zerbait bai, ez? Oso gutxik, gero leku asko izan lezke oso berdinak, ez? Azkenean programatzerakoan begin behar delako copy-paste bat, eta nire ustez hori, jostagarritasuna itzela da, mapa mugatzeko idea be ona da, ez? Kupulana. Ez da, iristen naiz hona eta mundua bukatu da, eromendi hau ezin dozu higo. Da, zentzua dauka. Eta, bai, gaur egungo antzeko jokoen oinarri guztiak abiatu dituela esaten da, izan leike, ez, puntu bateraino. Dauka sistema bat oso ona kapituluena, kontatu duten guztia lehenengo kapituloko asuntoa da. Nik ez dut kontatzen nola evoluzionatzen da honek, eta gainera evoluzioak zure esku dago, evoluzio hau. Zure erabakien esku. Asko aldatzen da zure erabakizen arabera, gidoieta? Ez dakit, gidoia orokorra igual ez, baina zure esperientzia bai. Ze gauza pilo bat izten dituzu. Kanpamentu guztietan ezin dozu guztiekin. Eta bideak irekita mantentzeko oso zur jokatu behar dozu. Edo, seguramente lehengo aldian ez dozu lortuko. Gero hori, gerlaria izan zenke hori, arkuarekin joan, ero isil gordian, edo mago bezala jolastu, eta oso desberdina da. Bakoitza, benetan kriston esperientzia da. Gaur, probatu dut 5 minutu, esateko, freskatu behar dut pixkat ez, hitz egiteko, eta ipingi dut, eta iritsen naiz puntu batera, nun ikusi duten aukera bat, sekula ez dutena ikusi arte. Eneban espero, esatu, hostia, hau hola behin leike, zedare, ezagutzen ditxoan, 3 modu edo, egoera bat pasatzeko, eta beste alternatiba bat ikusi dut, eta esaten jo, eta orain arte ez konturatu. Eta hori flipantia da. Bai, hori esko eskartzen da, bai. Nigo horatzen naiz, egon itzala, Euskal Encounter baten, neuan jolasian, eta mago batekin, azkenean golen bat hiltzeko modu bat zan maiuka batekin. Baina, maiuka erabiltzeko, biasinoan indara asko, eta, mago batekin eneukan, eta egon itzan, denbora pila bat, ez dakizen bat denbora, baina orduak, akabatzen, eta atzian zegoan tipo bat, begira, atzian jarrita zegoan tipo bat,
eta hori bukaeran txaloka hasi izan, eta orduan entera honitzen, eta esan, hostia, ez da egite, ya te ha costado, erolako zerbait, eta ni, bueno, bai. Baina, ez dakizu, eta daukat oroitzapen oso onak, hola, azkenean ni horrego nintzen nene balako erronka txiki hori hartu, ez? Dare, leku pilo bat desberdinak, dare, izugarrizko monstro eta, ez dakit, holako pertsonaia PNJ-ak, eta zailtasun handiakin, orduan, bakoitza hiltzeko, modu desberdina topa dituzu, hori, lekutara igo ez erak esarrapatzeko, edo erori arazi, eta gola, badauka lotura bat. Askatasun hori bai, ez? Soulsekin eta, bai, eta askatasun bat. Ez dago pentsatuta hau hola egin. Askatasun handia da, eta bigarren jokuan da, baina bigarren jokuan iritsi zenken lehengo jokuko maparen zati batera, eta pasatzen baldin badozu Romara bat berez, ez dozuna pasatu behar, dago kartel bat ipinita. Ez dago eser, ja ez dago landuta ez zuaitzik eta eser, baina dago kartel bat. Eta azten da kontatzen, hau guztia izan da, ez dakitze, nano gorriaren ametsa, eta rollo, osea, da koña bat, ez? Ez dakite, holako huevo de Pascua rollo bat, baina ez dakit, osea, oso ikusten da garatzaia ba, eta dauke gure humore bat, osea, europear izatean horre badauka rollo bat. Eta niri pilloa gustatzen gat oraindik be, da zerbait desberdina. Osea, esan dut, ez da hobea ero txarragoa, baina ez padozu jolastu. Eta ez pasaitu agobiatzen kontrolak nahiko eskasak diela gaur egun, bere garaian ez, baina ni gomendatzen dut xaguak eta teklatuakin jolastia. Hori da daukan txarra. Ni gomendatzen dut, benetan. Ez dakit probatzeko aukerarik izan duzuen. Nik uste nahi lagun bet jolasten. Uste dut lehenengoa zala, igual zagero goratzet irugarrena asko kriketan bala, ez dakit lehenengoa dut bigarrena izango bazan, baina bai, eta saldu gure esten, saldu jolasteko, baina ja hori zar ikusten eban, hau zan, estren eta 10 bat urtetara da izango zan, orduen, ja ikustenean sartxu. Ja. Baina kontu duzun daragaz, jolasteko gogoak azatuna, edo bentset ikusteko zelako da, bai. Igual badare modak eta epintzen dara nahiko txukun, eta igual txuk instalau barik, YouTubeen ikustia politxa esan lehik. Egia da, azkenean bideo bat ingo da bela oso zehatza. Baina niri askatasun hori emoten dutzuna munduak, benetan da oso ona. Eta Damian, remake bat martxan da, ez? Bai, esto komentau. Remake bat martxan da, oindala urte eta piku, nik uste dut 2 urte eradoiala, irten zan demo bat, estimen dago, jostagarri, ipintzen baldin badozue, ez dakite buruz, baina ipintzen baldin badozue Gothic bat remake. Esango doztazue, baina, bai, dekuzue Gothic playable teaser. Doka izena, Gothic playable teaser. Ipintzen badozue estimen, gratis, duan jaisteko aukera daukazue, eta, bueno, da pare bat orduko hasierako Gothiceko satia berriro eginda, baina aldatzen da pila bat, mekanikak eta, lekua dira berdinak, baina ez da berdina grafikoak hobetuta bakarri, baizik eta lekuak moldatuta. Ez da remake. Ez, bai, hori da, eske leku berdina esaten duzu, hau da leku hau, baina lekua, igual leku hone dauka beste mehatze bat, ez? Mehategi bat dauka erreka bat desberdin, templu bat agertzen da erdian, lehen etzeguana, egiten da aldatu, pizkan lekua. Eta gero hori mekanikak oso desberdinak, eta, bueno, pertsonai batzuk mantentzen ditu, esan behar da baita joko honetan dauden pertsonaiak, ez dira asko, ez da obligo matia mesela pila bat, baina daudenak kriston, karisma dauke, kristona. Diego, Torus, Gómez, osea, oso txukuna. Benetan, zentzu hortan, pertsonai aldetik oso txukuna da. Probatako moduko orduan, ikusteko gogoa mozte. Inoz ikustaz irudizek eta ez, da bihitzaren bat edo beste, baina beste, arkustu ez oso moduen. Bakizera gertatzen da, dala, dauke, modak eta dana, ipintzeko txukun eta pixkate eguneratzeko, dauke, alemanak eta polakuak eta rusuak. Eta dago inglesez zerbait bai, baina nik uste alemana baldin basa daukezula aukera oso errez dana egiteko. Baina dare hori, modak eta notzunak, baina ja kriston gogoa, jolasteko, partida honba botatzeko, baina, bai, ez hori, alemanak dauke, esango berriro.
dauke moden asunto guztia dauke hartuta alemanak. Eta nire moten doz gogoa, baina kriston pereza moten doz modak eta instalatzen aztea alemanez eta hola, baina bestela, joku normala jolastia be, ez dute gaizki ikusten, eta gogua emoten doz berriz ibiltzeko. Bat ez be, ikusi duten hori. Osea, beste alternatiba bat daukatela hasierako ja punto bat egiteko, eta ja berotu inaiz pixka. Baina hone, zela izke Super Mario 64 lehen osan deun bezala, ez? Naiz eta grafikoki Bai. zea ez izan, oraindik jolazona izaten segitza du. Bai, egia da hemen kontroletan asko igartzen dela. Gainera behin ja ohituta garela, ez, Dark Souls batean mobitzen, ez? Ero Elden Ring baten zela dan jostagarritasuna manduakin eta, ostra, oin bueltatzi aurra, pixkat gogorra leike. Gogorraitzen da, bai. Baina egia da bestela merezi daela jokuak. Eta pixkat oitzutzen baldin masa kontrol horretara, ni bere garaian pasatu banean oso zaila ez da izango. Ba, ikusi dugu, ez, apureti garazela hemen, autotu dugu zen hiru jokuek nahiko zaharrak dire. Orduan urrengorako apuruet barrizago dan bat hautatu nahiko neke, ez? 2017 estren esan Hollow Knight, aipatu gureko neke. Segurunik, zailen baten edo beste, ez, urtengo zan, nire jokurik utxunenetariko da, oso barriz izen arren asko merezi da bela uste dodalako. Hau da Team Cherry, ba, bueno, talde australiar bat, uste irukidek osatu nikoa, eta Kickstarter bidez finantziatu bilen Hollow Knight, ez da? Dala Metroidvania estiloko bideojoku, eta hau da, mapa arraldo betekiko dugu esploretako, eta hau abilezizek lortzen goazen bitxartien, pasabaltze jongo da, ez? Leku gehiagoetara altzeko aukerik dugu. Nahiko klasikoa da zentsu horretan, ze bidimentsioko joku baten aurren gauz, orduen Metroid edo Castlevania sarrenakaz, antzekotasun adizidekoz, ez? Alan dabe, askatasun edan nagusiz joku honetan, ze bideen mordoa dago okelatzeko, ez? Askotan galduengo gara, ez dugu jakin non dugun, edo lekuren batera barrenien galduko gara, eta hortik urtetako arrasako asibilko gara. Baina, berez, orkestetan mundue oso bereziz eta interesgarria da, ez? Azik eran ez totxue azalpen handirekin moten, zara besteri parik olako intsektu itxurako saldun txiki bat, ez? Eltzen dana erreinu, ja galduta dagoen erreinu zar batera. Eta bertan, topeko dezuz, ez? Olako infekzio edo gaixotasun bat zabaldu dela, ez? Oso Dark Soulsen estiloan, bertako bizilagunek, ez? Piztizek eta, besteri parik animalizek, orokorrien pertsonai danak intsektuekaz harreman dute dauz, intsektu dire, edo olako monstruak izin arren, beste zaugarri batzuekin intsektuenak, ez da? Nahi danak kutsatute dauz, edo, ez? Olako madarikazio baten, madarikazio batek iganien. Eta, helburu izango da apurrotorren inguruen misteriz hori argitzen juti, ez? Zergaitzik pase dan hau, eta hori osatzen edo konpotzen juteko alegin eitzi, ez? Horretarako, komentotan moduen, maparralde bat esploreko dugu, abilezizek lortzen jungo gara, borrokatan parte hartzen, ez? Etzain nagusi pilo bat, etzain normal pilo bat dauz jokuen, zetsu horretan, hasi geraten espero duzune, baina asko handizago da, kanean ni, lehenengo bidez jolastu nebanean, itxin eban joku, ez? Horren handizein jaten, galdu nintzela, eta ja aurrera datzera bueltaka da, kogaitxo nintzen, ez? Bigarren aukera bat egon nintzen, ja apurret zuzendu nintzen, ez? Ia ze bide hartu behar neban zein ez, mapiegaz begizago konpondu nintzen, ze azteko mapa normala berez, ikusa berezi batzuk erabilitze bai bihurtzen normala hoe, baina zuzoaz lekuetetek ibiltzen, eta mapien marrasten zoaz, olako pergaminotxu baten. Baina azikera baten ezin zu ikusi zen lekuten zauzen une horretan, ez? Zuken bizu, zu gidatu behar zara mapatik, eta nun zauzen topeu, eta zelekutera aldu gure dozun, marketan joan, ez? Gero, badauzke zotxu berezizek, erakusten dutxunen nun zauzen, baina orokorrien Metroidvanak ez tekiak hau, argi eta garbi erakusten dutxun nun zauzen, zerren behar dozun, zekelatan dauzen sekretuek ez, Hollow Knightek ez dago hori eitzen, eta orduen, esploretako askatasun horik izan goten dutxu. Borrokak be bezaldetik oso simple dire itxuraz, espati dekogu, espati askote ibiliko gara, saltoka, baina egize da alako almen berezizekaz ez, eta bai charm deitzen izan olako pin modukoakaz, aukera anitzeko duko duguzela, ez? Badibidez, magia aldetikako goturitu gehiago, edo igual kolpeko gorra hauek, askarra hauek joko duguz, urnago helduko gara, igual laguntzeko gai diren animalezekin bokalko duguz, ez? Zetsu horretan, askatasun asko moten dugu, baina berez oinarriz, borrokan oinarri mekanikoak, oso simple dizen arren, oso zain jute dauz, eta anistazun pilo dau, etxain nagusi bakoitzak bere mekanika dekoz, bere eurreitzeko modu dekoz, eta guztetan badakun behintzet, ez? Oinarri hori, Hollow Knight
sekulako da zentzu horretan. Baina aipatu duten moduen honena girotzi da, ez? Historia aldetik sakontasun handize dau, hasikera baten Dark Soulsen kutsu hartuko txagu, ez? Ez dugu zer ulertuko, zer da bien pasetan, ordu pilo baten nola ibilko gara bueltaka, pertsonakaz berroetan ez dugu jakingo zer emir dugun, zein dan benetako helburu, Baina purka-purka hor gauzak argitzen doaz, eta ikusten dugu, gidoipenetan sakona dekola landue, eta niri behintzat pila guztatzen zentzu horretan. Nik uste dut, nire nekoan jolaztuta Ori and the Blind Forest, estilo hortara. Nik ere, Eta oso gustora, ez? Baina, karo, egia da, historia ez dela sakontasun berdinean, eta ez da liga berdinean, ez? Zentzu hortan nire ustez, hemen artistikoki nola nabari dan, ze potentzia dukan, ez da desaten programazin aldetik ezetze, baina artistikoki da, kriston apostua, gainera itxen dozu ez, azkenean zuk esan dozen, intsektuekin jolastia, hasiera batean ez, premisa bezala esatozu, baina, karo, artistikoki nola dagoen eginda, da, igual joku erakargarrenetako bat, azkenengo urteetakoa. Ba, ez da, igual horren azaldute moten apurbete naskagarriz izango dela, edo ez dakitzu. Baina, merezi dau begiratzea, ze da oso erakargarria grafikoki, esan dozuna, mapa zelako polita dan, eta zelako eremu bakoitza, zelako paletak dauzkan, eta ze konsonantzia, elementuak, batek uran elementua dauka, beste batzu dauke, koba, eta harria, eta... Eta zenbat dauzen bai, askotan, Metroidvanetan leku asko dauz ez, baina igual batetik bestera segidun jute zara. Hollow Knighten, dara zuz jolaztute, ja, ez da ditxo, 20 ordu, eta leku parezetara altzen jarratzen duzu. Nik ez dut bukatu, Ez dut bukatu, jokua, Baina nik uste dut, eguneko 30 bat, edo hola pasatu nebala, eta bueltatzeko gogoakin beti. Ze egia esan, bai gertatzen dena da zuk esan dozuna, momentu batzutan, mapa daina hundia ez dakizula nora joan, eta geratzeza pixka eta taskauta, eta kasualki jolasteko 15 minutuko partida batzutan... Ez da. Ez duzu aurrera ingo, eta barriro hartzen duzu nio galdute gongo zara, hori bai bada orduk sartzekoa, da horreri, zure arreta guztize, zuzentzekoa, baina bai. Baina benetan, marabila da, artistikoki da gauza bat. Bai, eta hori, lehenengo urtitan arrakasta handirik ez da ben eukin ez da ben arren, ikusten da, oin jarraipena Silkson hor dabil, danan ahotan, danago zitxaroten, eta benetan, 3 pertsonak eniko joku izeteko Hollow Knightek azkenengo urtitako maizulanik handizenetariko dala zangonek, Metroidvania onena, seguruenik, gaur egun indie pioa dauz ez da Metroidvania keitzen, Nintendo gulte da, Metroid Drezegaz, baina zangonek Hollow Knightan anganetik dauela, eta sosagaitzi da, Zetako mundua ikustekoa da, esploretakoa da, mekanikak be simplik dizen arren asko merezi da be, eta alako joku guztetan bat jozen, bidimentzinoko plataforma edo borroka jokuek, benetan, proben bidezuet bai ala bai. Ni pendiente daukatan jolas bat da, baina gero naizena ibiltzen ez, beti ahaztu egiten zait, edo beste zerbait topatzen dut, baina Metroidvania gustatuta tipat niretzat, Hollow Knighten ez naiz ibili, baina honena da Castlevania Symphony of the Night, orduan. Probatu berdet, ze mundu guztiari entzute jot. Eta esan bierda oso merkia dela, 15 eurotara eroesilik, zazpitara dela nagoten da askotan, eta gero ordu piloa, da Elden Ringen modu zentzu horretan, ez? Jolastu da handitzen doa, da ez duzu amaitzen. Bai, eta uste, Game Passean uste bada, hola, o ez? Nintzen honeke baietze, bentxete bigarrena bai ongo da zikera batetik, ez? Alako zer komente bien Xboxekoak azkenengo eiruen, okerrezpan hauen. Ez dakit. Baina, ibili behar duten jolaz bada, gainera oinan eskuza hona daukau, ez? Ibiltzeko ibilizgeanak, ze euskeraz dago. Hori ze da, ez? Ibai angurenek, bain bat biderrez aipatu gure saioan, ez? Joku pila euskaratxiz arduratu da. Eta azkena, ez ustien, Hollow Knight izen da. Ondino guztiz amaitxutu estekon arren, joku orokorra bai itxuli deu, gero olako detaile batzuk geratzen dako bukatzeko. Baina bai, euskeraz jolastu lehiki osorik, PC-ko bertxinora, zelan ez, horre Linuxerako apurbete borrokan ebilidan arren, bai Windowsen da, bai Linuxen erabilek itxulpena. Eta asko merezi deu, barrira zindaz jolasten, euskeraz. Eta gauza, desan bihot, Windowseko instalatzeko azten daskatzen .NET, framework eta tal, eta Linuxian fin da, lehengoan, pom, itzen da. Hori da.
Ba, benetan, itzulpen oso nahi deu Ibaik. Jokuek berez olako izkera, sarra erabiltzen deu, erregiena, apur bete kultua. Eta euskerara hori pastaterakoan, itzultzerakoan oso ondo lortu deu, eta zekozamen bada, alako zezer ukitzi euskeraz. Vamos, itzulpena nahiago lokalizazioa on bat egin dut. Hori da. Bai, ikusten nahi eta bai, ezke itxura oso nahuka. Baina beti zerbait aurkitzen dut. Ez da zerbait egiteko, ez naiz gogoratzen, Baina hau da badin, etxete, Arturen berro dozu eta honetara egon birzala. Hau, beti kontatzen dugu Landerrekin ez dugu egiten, baina dago mod bat, bi pertsona batera jolasteko. Baina gero bere erasoko kitzen bazen, goratzen zara, ezin zen dule... Hobetuko zeben, honezkero. Ba, ia. Etxaiek ez hilagoten sinkronitze eta orduen bizok hilbidea. Bai. Osea, da, joan biasa jolasten pantalla berdina batera, baina bakoitza bere partidan. Hori da, alkarri ikusten gara, baina gero etxaiek adibidez bakoitza perana dekoz. Orduen nazte bada. Bai, ez dakit. Bueno, hori da garatzaileek espotzen moten esoportia... Baina hori ondo da bonien, bai ala bai jolastuen berrogu batera, bai. Zantzari perik. Skyrim sorti pertsona bezala. Osanda. Bueno, Aritz. Bai. A ver. Horbo jokoa nerea da. Leheno esan dizuet, 89an Gran Turismo atera zen arren ez nitzela, Gran Turismo bila atera zen Larta meretzian Gran Turismo atera zela baino ez nintzela hortan jolasten ari. Ze urte horretan, nire Game Boy pistatxo berde kolorekoan, hainitzan Pokemon gorrian jolasten. Nik uste gauza gutxi da holazetiko jolasoneatik, ze munduko sagarik munduko bideojokoetako sagarik importantenetako bat edo sortu zen hor. Egia da, lehenagotik sortu da zan Pokemon, ze 86an Pokemon Green, berdea, atera zan, Japonian bakarrik ordea. Baina, 89an ja internazionalizatu zuten, gorria eta urdinakin, eta ero pixka berandutxeago horia iritsi zan, Pikachu zena protagonista. Eta, naiz eta lehenengo Pokemona izan, mantendu du da zea, ez? Mekanikak mantendu dira. Gogoraz ziren, bai. Eta da turnozko borroka da, zuk alako bitxo edo monstro Pokemonak harrapatzen dituzu, eta zuretzat egiten dute borroka. Piskat aurrentzat jolaza izateko ez dakit. Bai, premisa hori animaliak borrokan itea zureatik ze puntutarainoan oso zea, baina garaiaiek bideojokotan etzian, hainbeste, nola esango nuke hainbeste tema konfliktibak izan ezkena gaur egun guak, hainbeste etzian. Baina, bertan, bere gara izen bedegoan ziren horre polemikak horren ingurun, esango nekenik. Eta, hortik bi jolazoietatik aurrera, bertzio asko etorri zian Pokemona, baina, mapa berai dagokionez, lehen osan duten bezala Yellow etorri zan, horia, Pikachu gehitu zituen eta desberdintasun batzuk ere sartu zizkioten jolasari. Eta ero baita ere remake bat egin zuten, Fire Red, hau da Rojo Fuego, Rojo Sua. Eta ero orain dela gutxi Let's Go Pikachu atera zuten, non nahazten zan lehenengo Pokemon Red hori, kantoko maparekin, baino pixkatzea Pokemon Go mugikorrekoan mekanika atzu sartzen zituen. Eta... Bai, nik uste gaur egun hartu bidazun lehenengo Pokemona, Fire Red remake hori dela onena zalantzari parik. Atal tekniko politxeko, itxura aldetik, estetik aldetik, eta mekanikoki lehenengo jokuen originalan gauza horrek borobildu ditzen duz, ez igual arrazo nagusizek eta. Bai, eta gero ustez isla batzuk edo sartzeitula lehenengoan ez zaudela, baina Honazteko gogoan hori. Eta zezango lehenengo horredatik, kanto zen eskualdea lehenengoa intzana, 8 gimnazio zauden, eta ero alto mandoa zala liga Pokemona.
Eta, bueno, Lander, ikuste tipin izula 150 Pokemon, baina 151 zauden, zen Bai. Mew zegon. Berez, Mewren historia polita da, ze Mew ezin zen union topatu. Entzuna daukadan, ez dakit egia da, no, ez? Baina, bueno, Mew berez zan Pokemon bat eventu batean oparetzen Bai, zutena, edo Japoniako harrapatu eventu batean. zezan kenena. Hau da, demagun, munduko txapelketa zegoen Pokemonekoa Japonian, eta orduan, ara juten zianak aukera zuten Mew harrapatzeko. Ze gertatu zen, gure lagun bugak agertu ziala, eta Pokemon hori posible zela harrapatzea eventuan egon gabe. Hau da, zuk jolasaren puntu konkretu batean akzio konkretu batzuk egiten mazinu zen, belarretara sartu eta ateratzen zitzaizun Pokemon salvajea Mew zen. Ni horretaz enteratu nintzen, oindala 5 urte edo gutxiago. Porque Nik ez txikitan, dagoekin holan altzanik lortu, bai, adibidez. ni txikitan, Game Boyan naukenean, eta auzoko beste mutilo bat ezaukan Mew. Eta utzi, a ber, kablea geneukan pasatzeko Pokemonak, eta pixkatean eukitzen nun nik, hau da, egun batzutan baina gero itzulin behar izaten nion. Porque orduan ezin zian pirateatu eta gauzak zen. Baina beste gauza bai azan, eta nik holan lortu nuen Mew, kloneta. Egotezan hori ez da, bug bat edo akats bat, kable hori, bueno, Pokemonak aldatzerakoan, solteu ezkero kablien montu zehatz baten, Pokemonak klonetzen zuen da biziok ekutzen duen Ja, Mew. nik hori esnekin, eta zeuru mutillo horrek etzula hori ingo, ze azken finean horrelako gauza bat eukitzea zen, boterea eukitzea auzoan. Claro. Zagazun Mew, Ba, mundu gutxe guztia ginen, nahizun hemen Mew euki, eta ordunzuk boterea zaukan. Goratxet hori, hemen etxe ondoko plazan, danak alkarreri Mew klonetan, da azkenien, gernik erdik euki igual azken finien, ez? Esan horren berez izaizeten, baina, bueno, nik oinek hortakot Mew, nire Pokemon Stadium, esango neke, hor dau beste Pokemonen artien. Ez pagan borre partidie, espero dezet. Baina, bueno, historia horrela ez da bukatzen nerea bentsat. Orain dela, esan deten bezala, orain dela boss bat urte deskubritu nun bideo baten, Mew nundik agertzen zen. Eta, bueno, nik momentu horretan naukan, eta, bueno, oraindik ere baukat, naiz eta ia ez deten ibiltzen, Nintendo 2DS-a. Eta egin nuna izan zen 2DS-eko dendara sartu, eta Pokemon Red erosi nun, zezan nun, bizi ustean eukin nun zea hori, arantza hori, Pokemonen Mew harrapatu ez izana, ze bere garaian mitoa zegon, zea, barkua, SS-anin, ez dakize bug bat egitezen nun, Misigno ateratzen zana, que Misigno bat etzan Pokemona, zan bug bat, zuzenean. Misignon inguruan harrapatzen zela Mew, baino inoiz ez zitzaizuen ateratzen. Eta ez, Mew harrapatzen da bigarren gimnazioa baino lehenagotik. Eta zanun, bideoa nahin berdet, junitzen eta harrapatu indun. Eta betiko Eta zera... betirako arantza horik enduen bizi guztirako. Beste, bueno, kondaira bat edo esan hori, ez da justo parkure egon aurretik egote esan, olako kamioneta bat, furgoneta bat, eta Pokemonen bat, ez dakiz emagarren mailan eukin eta fuerza erabilitzea zen dulen mogoi du, eta bertan azpizien egotezela Mew edo lagoaz. Txorra daren bat. Baina, faltzua zen. Baina egia da, han Pokemona ateratzen zala, eta Misigno zala. Misigno zan, jolasa zoratu iten zan, eta Misigno zan, missing number. Hora, numeroa faltada, porque jolasak etzuna aurkitzen, hori errore kode bat zan, jolasana. Talako pixelan naste bat zan. Pixelan nastea zan, ze guztiz bugeatuta zeolako. Eta, bueno, pues hori... Ez da gita harrapature egin laizketzun, edo gero gauza... Esango neke baietz, baina gero hori, igual partidie borreu, eta lako bai. Baina, bueno, Mew harrapatu nun, eta... Bideokotan pixkat... Ja hori, arantza hori betirako. Zai, zuek ibilizineten? Bai, ni Pokemon Red, bueno, egizan, batez be, lehenengo belan aldizen eta bigarrenien. Ja, hirugarrenetik aurrera jarraitzen dagoen apurtxu dut, baina erdi txitxe. Eta bai, Pokemon Red klasikoa da, eta gaur egun, aipatu dugu joku honikaz beti pastan dana, ez? Aldosun hartun eta kosatzen jarraitzu, ez?
Pokemonek ja mekanika batzuk ondo definitu eduki bazen hasieratik. Eta gaur egun igual geldoa izen dan arren, igual simpli eize zentzu, JRPG-en sale askontzat. Edonok hartu aldaben joku eta gaur egun gozatu. Mundue oso politzea itxela da, Pokemon piloa dauz, sprite aldetik igual originalien reden, pastira horren politxe gaur egun ez, Pokemon asko itxusize dire besterik parik. Igual Yellow hartzen badozun edo besteren bat, ja horra botzen gu ziren. Bai, Red Fire izan desuna. Hori izango litzak esperientzi politena gaur egun. Nezako bai, ez, remake politxe da, ondo onge dau, eta gehitzen da bezen gauzatxuek oso ondo dauz. Bai, eta inamulatzaile baten filtro batekin jartzezu, eta nahiko polita geratzen da. Eta, bueno, betiko arantza hori ez, haber noiz ingouten, bueno, mundu irekiko Pokemona hartzeu zein zuten, orain Scarlet eta hau, baina niretzat Pokemon zea izango litzateke mundu irekiko engoa lukete kantokoa. Hala, Pokemon Red literalki bera engoa lukete mundu irekian. Beretako remake handi bet, ez da? Hori da, remake maksimoa izango litzateke. Baina, bueno, iruditzen zait, Nintendo o Game Freak ezaututa hori... Hori, alde batetik nahi dozu hori itxi eta bastante bilurredeko zuen, bai, ez? Bai, esan dut raukat, Pokemon Arceus ibili nintzen, eta desastra zan, eta Pokemon Eskarlatan ibili naiz, eta, bueno, baitare desastre bada. Hori da. Beraz, bildurraren mati, baina nahia hor dago beti. Bale, zakitza mena amaitzu gure baude zuen, edo... Hori da, bai, nik uste dute urrengoan gehiago, dauko gordeta, ez? Joku batzuk... Bai, joku batzuk behar daude. Komentatzeko, así que nik uste dut urrengoan gehiago eta hobeto. Eta Pokemonen zehose jakitzea nibo galdetuko zuet. Bai, inoiz etzen Damian? Ikutu, baina ibili ez. Ibili igual, zemat, pare bat ordu, igual, baina, karo, ikusten abaren joku sakonak, emeste denborakin, eta ez dakit. Justo igual ni arreponen joan, bai, pixkat zarra baba naiz. Eta igual, justo momentuz ni justo kanpoan. Justo, nik uste dut. Bai, harrapatze zintun, Bai. Oz bazizun harrapatzen ja, Bai, adinkontu esan, azken, zure inguruko danak ibiltzen bat ziren horretan. Bai, hori da. Neri justo hori jaten tokau. Baina, justo, hori onartzen dut. Bai, eta gero Game Boyare eukin behartzen un, nire kasualidad izan zen, ba, ez? Naiz eta, nengo jogolaz... Game Boy normala? Ladrillo? Bai, zarren agazan. Nik hori ba... Zarren agazan, bai, ibiltzen Pokemon, Ez nerea zentzan, Game Boy Color. Nik zarren agaukat. Nik kolorra, uste bota ingenula, ze pantalla izorratu zitzaion, naiz eta kontsola martxan jartzen zen. Eta, karo, aurregan behira jardun nintzen, hemen etxetik altzegon, ez duen aurkitu, ze baldima zegon literalki pantalla konponduen behar nion. Bai, gaur egun tresnasko horretarako, da egitz izan Game Boy zarrak oso txukun jartzen da, gaur egun. Ze... Leheno esan den nostalgia Gran Turismo birekin, orain, jolas honekin daukat zeurazki nostalgiarik gehiena. Honekin, urrengoan abez bukatzen dugun olako beste saioren bat eginda, eta bestela datorren astera arte. Horize da. Agur. Ondo ibili. Aio. Ongo gara.